Fizikan, lagin baten egitura atomika aztertu nahi badugu, askotan egiten dena da zerbait bota lagin horren kontra, eta aztertu zer da lagin hori zeharkatzerakoan ateratzen dana. Zer da laginaren kontra botatzen dana? Izan daiteke partikulak, adibidez elektroiak edo protoiak, edo izan daiteke baita erradiazioa, adibidez X-izpiak. Eta orduan, erabiltzen den partikulak edo erradiazioa, lagin hori zeharkatzerakoan, ikusten den irudia edo difrakzioa edo sakabanatutako irudia aztertuz, jakin daiteke zein den laginaren egitura, edo behintzat informazioen bat eduki dezakegu. Eta estrategia hori nolabait erabili zuen Rutherford berak, bere esperimentua, bera proposatutako esperimentuan, atomoaren eredu berri bat proposatzeko. Esan dugun bezala, Thomsonen eredua, zituen bere akatzak, eta beraz, zerbait informazio gehiago behar zen eredu atomiko berri bat proposatu ahal izateko. Hemen aztertuko dugu zein den Rutherforden esperimentua. Izatez, berak erabilitako lagina, izan zen urrezko xafla bat izan zen. Oso xafla mea, eta mea esaterakoan esan edut mikra bat baino txikiagoa, baino meagoa. Eta urrezkoa izan zen, izatez urrea askotan erabiltzen da ikerkuntzan, urrea aukeratu zuen, lehenengo eta behin oso xafla meak egitea posibila dalako eta nahiko erraza dalako, eta gero bestaldetik erdolgaitza dalako. Horrek esan edu, inpureza gutxi joaten zaizkiola, beraz, esperimentua nahiko garbia izan daitekela. Hori alde batetik, zenolako partikulak erabili zituen xafla honen kontra jotzeko, alfa partikulak erabili zituen. Berarentzat, berak gogorazazue erreaktibitatearekin lan egiten zuen, beraz, berarentzat alfa partikulekin lan egitea nahiko erraza zen, eta hauek eskuratzea ere erraza zen. Gogorazazue, lehenengo eta behin, alfa partikulak helio atomo nukleoak direla, beraz da helio bi aldiz ionizatuta. Eta hau da, Rutherforden esperimentuen egitura, eta hori da oraintxe aztertuko duguna. Lehenengo eta behin, hementxe dugu iturri erradiaktiboa, eta alfa partikulak igortzen dituena, eta hori izan daiteke adibidez uranioa edo polonioa edo erradioa bera. Batzuk esaten dute nola marikurik ere utzi ziola Rutherford esperimentua egiteko erradiaktibo edo iturri erradiaktibo onak. Gero iturri erradiaktibo horiek ingurunean kaltea ez egiteko sartzen da berunezko kaja batean, berunak zurgatzen dituelako alfa partikula horiek. Orduan, hementxe daukagun iturri erradiaktibo honek igortzen ditu alfa partikulak, eta gero hemen jarri beharko genuken alako kolimadore bat, eta kolimadore horrekin egiten duguna da, nolabait, alfa partikulen abiadura hautatu. Aztertzeko eta jakiteko zein den dauzkagun alfa partikulen abiadura, lagin honen kontra doazen alfa partikulen abiadura. Eta interesantea esatea, nola esperimentu horretan hartutako alfa partikulen abiaduran ez da gero aldatu, baina honen magnitu orden bat eukitzeko, da 2 bider 10⁻⁷ metro segunduko, beraz gutxi gora bera C⁻⁻⁰ magnitu ordenekoa dugu. Beraz horrek esan nahi du, hurbilketa ez erlatibista erabiltzen badugu alfa partikulen abiadura eta energiak aztertzeko horren gaizki ez goazela, nahiko ziur gaudela. Orduan baditugu gure alfa partikulek horiek lagin horren kontra jotzen dute eta hauek zeharkatzen dute eta norabide guztietan sakabanatu egiten dira. Eta interesantea da, neurtzea zein den ateratzen diren alfa partikulen kopurua desbideratutako angeluen funtzioan, eta tita angeluen funtzioan. Eta desbideratutako angelua hartzen den tita angelua hause dugu, hasieran alfa partikulak duen norabideanekiko desbideratzen direneko angelua, tita angelua deitzen dugu. Izatez Rutherforden esperimentua esaten dugu, baina Rutherford diseinatu egin zuen esperimentua. Baina beste 2 ikerlarik egin zuten esperimentua. Bata da Geiger eta Marsden. Geiger da fisikari alemaniarra, gero joan zen Ingalaterra Rutherfordekin lan egiteko, eta gero bueltatu egin zen Alemaniara.
Eta bestadetik Marsden ere, Marsden Nueva Zelandan jaio zen Rutherford bezala eta Ingalaterra joan zen Rutherfordekin lan egiteko. Eta hauek egin zuten esperimentua. Esperimentu oso gogorra zen egitea. Bueno, ze alfa partikula horien desbideraketa detektatzea, alfa partikula horiek detektatzea oso zaila zalako. Eta ze erabiltzen zen alfa partikula horiek detektatzeko? Hemen inguruan daukagun detektagailua. Eta detektagailua hause da erdieroalea den zink azufrea dugu. Eta erdieroalea den zink azufrea hause fotoemisorea da, oda, kitzikatzerakoan fotolumineszentea egiten da. Alfa partikulen bitartez kitzikatzerakoan, kitzikatu egiten da, eta bereo deskitzikatzerakoan argia botatzen du. Baina oso argi txikia dugu. Orduan, alfa partikulak detektaion kontra jotzen duenean, printzipioz argi txiki hori ikusi beharko nuken, baina argi hori oso txikia da, hori dela eta ilunpetan egin behar zuten esperimentua, eta argia detektatzeko gainera mikroskopio bat behar zuten. Orduan, hori da beraiek erabilitako tresneria esperimentu hau egiteko eta hainbat data hartzeko, gero teoriarekin konparatu izateko. Eta, esaten dugun bezala, alfa partikulak lagina honen kontra jotzerakoan, ikusi zuten, eta hau da Rutherford nolabait harritzu zuena benetan, ikusi zuen nola alfa partikula horiek norabide guztietan sakabanatuak zirela. Eta hause harritu egin zuen Rutherford bera, zeren eta berak egin zuen hasierako kalkulo batzuk, kontutan izan da Thomsonen eredu atomikoa erabili zuen, eta ikusi zuen nola alfa partikula bat, Thomsonen eredu atomikoz osotutako xafla bat izan da, kalkulatu egin zuen, zenbat desbideratzea alfa partikula horiek zenbat desbideratuko liratekeen desbiderapena kalkulatu egin zuen. Eta desbideratzen zana zen oso gutxi. Eta oso gutxi izan nahi du gradu batzu baino gehiago ez. Beraz, horrek esan du sorpresa handi bat hartu zuen hau ikusterakoan. Norabide guztietan desbideratzen zirela alfa partikulak ikusterakoan. Hasta batzuk laginaren kontra rebotatzen zuten eta atzerantza joaten ziren desbideraketa 180 gradukoa izanik. Eta hori itzelesko harridura sortu zion. Harridura sortzeaz gain, bururatu zitzaion beste Thomsonen beste eredu atomiko bat proposatzea. Eta eredu atomiko hori izatez nolabait Thomsonek proposatutako kontrakoa izan zen. Thomson esaten zuen nola karga positiboa espazio zonaldea handiago batean banatzen zala. Baina horrek ez zuen desbideraketarik sortzen. Beraz, bera proposatu zuen nola karga positibo horrek, masa gehiena zeukan karga positibo oso kontzentratuta egon behar zala. Eta hori dela jarri zuen alako iaia puntu batean konzentratuta egongo zala proposatu zuen bere eredu atomikoan. Beraz, karga positibo osoa puntu batean konzentratuta jarri zuen. Eta gero, horren inguruan, elektroia edo karga negatiboa egongo litzateke. Beraz, hau da, berak burura etorri zitzaion eredua emaitza orokorroiek ikusterakoan. Eta alfa partikulen desbideraketa nagusia ez zetorren hementxe dagoen karga negatibo, oso zabalduta zegoen karga negatibo honengatik, baizik eta hementxe kontzentratuta zegoen karga positibo honek sortutakoa zala kontziatu zuen. Eta, emaitza teori, emaitza esperimental horiek izan da, eredu hause buruan izan da, bere hurrengo urratsa zen, aztertzea, teorikoki aztertzea, esperimentuan zegoen sakabanaketa hori, ea benetan esperimentuan lortutako emaitza berdinak, emaitzak azaltzea lortzen zuen, bera proposutako eredu atomiko simple hause erabiliz.